Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengo gezurra taldeko Iker Baztarrika eta Aitor Fernandez etorriko dira haien proiektuari buruz hitz egitera, eta ondoren administrazioan euskaraz taldeko Joseba Otano izango dugu. Lanbide Heziketan eta Nafarroako Unibertsitate Publikoan dagoen eskaintzari buruz hitz egiteko. Horren aurretik has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1929an, amaitu zen 1936ko gerra. Frankistek irabazi zuten, ia 40 urteko diktadura faxistari hasiera emanez. 500.000 bat hildako eragin zituen. Oraindik ere, milaka gorpuzkik desagertuta jarraitzen dute estatu osoko errepide bazterretan barreiatuta. 1978ko egun berean, 7 autobus publiko bahitu zituzten Errenteriako bizilagunek. Gabi Errota eta Oreretako bizilagun elkarteek deituta, zenbait langile auzotara ez zela autobusik iristen salatu eta administrazioak jarritako aitzakiak, autobusa ezin zela bertara iritsi, gezurra zirela erakutsi nahi izan zuten. Beren auzoetara joango ziren autobus lineak eskatuz urteak egin arren. Erakundeen axolagabekeria ikusita, hilabete lehenago ekintza zuzenak egiten hasi ziren. Eta aste batzuk igarota ibilbide osoa egingo zuen autobus linea ezartzea lortu zuten. Urte batzuen ondoren, 1980ko apirilaren batean, Strange Ways espetxeko matxinada hasi zen, Ingalaterrako Manchester hirian. Presoek beren aurkako tratu txarrak salatzeko protesta antolatu zuten eta espetxearen kontrola eskuratzea lortu zuten. 25 egunez kartzelako teilatuan izan ziren matxinatutako presoak, Britaniako historiako espetxe matxinadarik luzeena gauzatuz. Dokumental bat egina dago matxinada honi buruz. Azkenik, 2002ko apirilaren batean, atzerritar talde batek lurralde okupatuetan bizi ziren palestinarrei elkartasuna adierazi eta Yasir Arafat babestu zuten giza ezkutu gisa jardunez. Tentsioa hain zen altua, palestinarren babeserako misio zibila zirela jakinaraziarren, Israelgo armadaren erasoak jasan zituzten. 2 egunera, tanke israeldarrak Nablusen sartu ziren, palestinarren aldeko babes taldean zeuden Fermin Muguruza eta Paul Nicholson euskaldunak. Azken honek hilabete egin zuen Arafat babesteko giza eskutu gisa, Ramalako kuartel orokorrean. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Aste azkenean aldiz, Iturramako zibiboxean, 7 ikusi, entzun eta txalo egin. El origen del mal filma, Sebastián Marnierren eskutik. Hemen baita ere, sarrera doakoa izango da, baina izena aurrez eman da. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Osasun sailak traumatologei ordainduko die paziente gehiago hartzeagatik. Lehenengo puntuan, gobernua pizgarriak erabiltzen ari da itxaron zerrendak murrizteko. Bigarren puntuan, medikuen sindikatuak neurria arbuiatzen du, xantaia dela esanez. Hirugarrenean, Nafarroan 20.000 pertsona baino gehiago daude trauma eta errehabilitazioko hitzorduen zain. Argazki nagusian, Virginia Santosen artelanak zentroko erdiko korridorea apaintzen du. Honen titularrean, arteak San Franciscoko eskola eraldatzen du. 1.200 horrik ongi etorria ematen diote eskola komunitateari. Ezkerreko berrietan, 78ko San Ferminen biktimek estatuari erantzunkizuna eskatzen diote. Ondoan, COVID iraunkorraren ondorioz garbiketa langile baten ezgaitasuna. Jarraian, eskualdeko eskuterra seguruaren aldeko kanpaina. Azpian, 7 pertsona, horietatik 2 adingabeak, ospitalera eraman zituzten Lodosan izandako sute baten ondoren. Goiko berrietan, horiz, Nafarroako lehen zainzurien dastaketa. Bestetik, 3,1 milioi Pirinioetako plana indartzeko. Azkenik, Iruñak Larrabide udan irekitzeko eskatu du. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Osasun zerbitzuak pizgarriak ordainduko ditu paziente gehiago hartatzeagatik eta itxaron zerrendak murrizteagatik. Traumatologian eta errehabilitazioan probaldi aldia hasiko du. Irudi nagusian,
Andrea Tumbarello sukaldariak denboraldiko lehen zainzurien jasoketa protokolariari ekin dio, aurten azagran ospatua. Honen lerroburua, hotzak zainzuriak moteltzen ditu. Kanpainaren hasiera moteltzen ari da azken asteotan tenperaturak jaitsi direlako. Eskuineko berrietan, 62 urteko gizon bat hilda Artabiako errepide istripu batean. Ondoren, Nafarroako gobernuak ere parte hartzen du korrikan. Azpian, Iranen aurkako gerrak AEBen eta NATOren arteko arrakala areagotu du. Azkenik, Euriborraren tasak gora egin du eta hipotekak garestiagoak dira. Goiko berrietan, tokiko merkataritzaren etorkizunerako gakoak. Ondoren, Elizondo eta Irun bi aberdek elkartuta. Azkenik, Victor Osasunara itzuli da Espainiarekin jokatu ondoren. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Genero indarkeria hegoaldean. Egunero 30 salaketa jarri zireniaz, batez beste. Lehenengo puntuan, Espainiako botere judizialaren kontseilu nagusiaren datuen arabera, 10.349 emakumek jo zuten auzitara Hego Euskal Herrian, eta 11.010 salaketa aurkeztu. Bigarren puntuan, guztira 1.938 gizon epaitu zituzten, eta horietako 1.875 zigortu. Argazki nagusian, Enrique Gesalaga eta Josu Ibargutxi, Orreagan. Inguru horretan saiatu ziren iparraldera igarotzen, 1976an. Honen titularrean, askatasuneran ziesi. Apirilaren 5ean 50 urte beteko dira 29 presok Segoviako espetxetik alde egin zutenetik. Etako kideak ziren gehienak. Horietako bi, Enrique Gesalaga eta Josu Ibargutxi, berriarekin mintzatu dira. Harro geunden eta bagaude egindakoaz. Beheko berrietan, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak superabita izan dute. Ondoan, Josu Zabala biktima gisa aitortzeko eskatu diote Espainiako gobernua, ura hil eta 59 urtera. Jarraian, zuntz optikoa instalatzen ari zen langile bat hilda Bitirinan, istripuz. Azkenik, Erainez elkartea sortu dute, musikarien egile eskubideen kudeaketa gardenagoa izatearen alde. Goiko berrian, lehen eleberria aurkeztu du Javier Muguruzak, Kafe Moka, taberna batean girotutako istorioa. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Labek ertzaintzaren eta udaltzaingoen arteko nahasketa saiakerak salatu ditu. Sindikatuak ohartarazi du Donostiak galera handia izango duela ertzaintzaren eta udaltzaingoaren prestakuntza programa bateratuaren esparruan. Salatutako saiakeraren aurrean, kalitate handiko udaltzaingo baten alde egiten du. Argazki nagusian, muskulu militantea gazte topagunearen aurretik. Abadinok bihartik igandera arte gazte topagunea, antolatzeko prestaketak amaitzen ari da. Milaka gazte independentista bilduko dituena. Tartean, Irun, Josu Zabalak jasandako injustizia konpontzeko ekimenak Manzanasen harira diskriminatua. Ondoren, Azazeta, sarraskia gogoratzeko eta faxismoaren aurkako fronteak eraikitzeko legea. Eskuineko berrietan, Palestinak Israelen heriotza zigorraren legeari erantzuna eskatu dio. Jarraian, Urbasako bisontea erakusgai jarri liteke. Azpian, 4 txapeldun adar berean buruz buruko txapelketan. Euskal Herria irratian, honela diote berriek. Eskuin muturreko taldeek edo funtzionario publikoek eragindako biktimak aitortuko dituzte baluarten egingo den ekitaldian. Beste ekitaldi publiko bat hartuko du baluartek apirilaren 15ean arratsaldeko 7etan. Eskuin muturreko taldeek edo funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko indarkeriaren biktimei errekonozimendua eta erreparazioa emateko, 16/2019 foru legearen babesean. Ana Ollo bigarren presidente orde eta Nafarroako gobernuko memoria eta bizikidetza, kanpo ekintza eta euskara kontseilaria buru izango da. Ekitaldira gonbidatu dituzte 2025ean eta aurtengo lehen hiruhilekoan aitortu dituzten 81 biktimak, haien senideekin batera. Eskuineko berrietan, Goian, San Francisco ikastetxeko korridorea berdegune bilakatu dute.
Iruñeko Alde Zaharreko San Francisco ikastetxeko hezkuntza komunitateak proiektu artistikoak garatu du Virginia Santos itoitz artistarekin elkarlanean. Zientzia, artea eta natura uztartu dituzte eta ikastetxeko sarrera berdeagoa da orain. 1.200 osto sortu dituzte zuraz eginak eta beste hainbat benetako landarerekin osatu dute berdegunea. Behean, Miren Zabaleta. Gerran aurrean herritarrentzat aterpe batean bihurtu behar dugu Euskal Herria. EH Bilduk aberri eguna ospatuko du igandean Iruñean, 7 bat egin lelopean. Egungo gerra agertokiaren aurrean burujabetzaren, autodeterminazioaren, elkarrizketaren eta bakearen aldeko apustua egiten du alderdi subiranistak. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Iker eta Aitor, zer moduz? Bai, ongi. Gaurkoan, Gezurra taldearen izenean zatozte, kantu berri bat atera dezut eta duela 3 aste, gutxi gora bera, okerrez banago. Sartu baino lehen kantuan, konta eguzue pixka bat, nor den edo zer den Gezurra. Gezurra Iruña eta Iruñaldeko talde bat da, eta duela 3 urte edo horrela juntatu ginen musika sortzeko. Nola izan zen, elkartze hori nola elkartu zineten edo? Zergatik? Gitar jole bat, Bazterrika eta ni sortu genuen Eketz Bortitza taldea, eta talde horri amaiera eman genuen, eta Hasier eta Garoarekin Gezurra sortu genuen. Eta zergatik erabaki zenuten izen hori jartzea? Atera zen ari ginen pentsatzen eta Tarrabiako jaietan zegoen jotzen talde bat, eta zen mitiko talde beti kontzertu despedida eta Gezurra, dijimos, hostia, eta izena talderako Gezurra, eta horrela atera zen. Hasieratik sortu zenutenean proiektu hau, argi zenuten ze bide hartu nahi zenuten edo pixkanaka junda pixka bat egunez egun datorren ari begira? Ez dugu argi ez da oraindik. Hasieran baino argiago edo berdin jarraitzen dugu? Berdin, Bai, putxu. printzipioz, hasieran nahi genuela musika tipo bat jo, baino hori, taldean egon diren aldaketen arira, orain jotzen ari gara beste estilo bat. Bai, Garoa utzi zuen taldea zen batera jolea, eta sartu zen oian, eta oian, adibidez, entzuten du hardcore asko, eta hori influentzatu du asko. Zuen taldea sortu zen duten momentuan, zein izan zen lehenengo pausoa edo erabakia talde bezala? Sortu behar genuela, gure abesti propioak. Vale. Eta hasi ginen konposatzen, eta hori, hasi ginen konposatzen, eta hori izan zen lehendabiziko erabakia. Hasieratik jo dituzue, kantu propioak originalak edo jo izan dituzue baita ere beste bertsio batzuk edo... Jotzen dugu bertsioak ere, jotzen dugu gureak eta gero bertsioak. Hasierako egun horietatik taldea sortzen hasi zineten egun horietatik gogoratzen duzue zerbait edo lehenengo hilabeteak edo lehenengo ensaioak edo... Hasieran zen kaos total, hasieran da nola, ni pedrada batekin, besteak beste pedrada batekin eta kaos total. Bai, azkenean plazaratzea dena izan zen zaila. Eta bai lehendabiziko sorpenak, geneuzkan bi abesti etortzen zirela birziklatuak beste taldetikan, eta orduan nik uste dut hori izan zela lehendabiziko pausoak. Nola egiten da, aipatzen zuen bakoitza bere pedrada, bere mundua izaten du, bere inspirazio iturriak, bere musika entzuten du, nola egiten da talde batean horrelako piezak enkajatzeko eta denak bat egiteko? Pazientziarekin. Pazientziarekin. Bai, azkenean hori esan duzuna zuk. Azkenean bakoitzari gustatzen zaigu estilo diferente batzuk, eta azkenean plazaratzea hori bilatzen genuena zen
pizkatxo bat erdi, osea, nik adibidez gustatzen zait pilo bat punk rocka, baina beste bati gustatzen zaio metal, pues orduan pizkatxo bat egitea, pues mix moduko bat. Gaur egun lortu duzue bateratzea hori edo jarraitzen duzue zailtasunak izaten? Oraindik daukagu liskarran, ea ze musika generoa jotzen. Baina bai, más o menos moldatzen gara. Agian inoiz ez da iritsiko dena puntu batera, ezta? Ni uste dut ez, baina bueno, du bere egun. Vale. Bai. Hasieran sortu zenetik proiektua gaur egun arte aldatu da proiektuaren ideia edo identitatea edo musika estiloa edo... Identitatea nik uste dut ez, baina bai musika generoa bai aldatu dela pilo bat. Osea, hasieran hori esan duguna, hasi genuen jotzen punka. Punk, hasi genuen jotzen. Eta orain entzaiatzen nahi gara eta gura besti berriak izaten nahi dira pizkatxo bat jarkoretak. Gaur egun dagoeneko argitaratu daukazu okerrezbanago album bat. Bai. Eta orain atera berri duzu beste kantu bat. Bai. Zer diferentzia dago argitaratutako album horretatik orain argitaratu berri duzuen kantu honetara? Pues justo honetan ez dauka diferentzia handirik. Justo honetan. Baina urrengoetan bai diferentzia handia edukiko duela, rollo generoa. Orduan urrengoak egongo dira. Bai, urrengoak bai. Vale. Argitaratu duzuen kantu berria Hilerioa deitzen da. Bai. Izena nahiko beldurgarria izan daiteke, ze esan izan duten izenarekin? Nahi genuen espresatu pizkatxo bat, erioa, la muerte, digamos, nahi genuen referentziatu hori. Azkenean da besti bat non hitz egiten du doluaren gaz, orduan nahi genuen pizkatxo bat eman importantzia handia hori, erio hori hil behar dela. Nondik sortzen da ideia hau, erioa eta dolua eta... Printzipioz, hasi nintzen, egin nuen nik letra, eta egin nuen letra justo ikusten Valentziako dana zera hainbeste hildako egon zelatik eta bar. Hasi nintzen nik nire buruan ematen buelta bat, eta zoren, egin dugu dut abesti bat. Eta handik atera zen. Kantu hau, kasu honetan, kantu hori buruz egingo dugu, atera berri dezuelako. Noiz sentitzen duzu kantu bat prest dagoela grabaketara eramateko eta noiz dago prest argitaratzeko? Pasaden asteetan eukitugu pare bat musikari eta egon gara horri buruz hitz egiten eta bakoitzak eukitzen du bere iritzi propioa horretan. Bai, ezakit, nik uste dut guk abesti bat hasten gara, osea, hasten dugu letratik. Letra daukagu eta ja hasten gara melodiarekin. Eta ja melodia ja txampiñonada gehiago ez zaizkigunean okurritzen, ja, esan dugu, jazta. Horrela ongi dago, ez? Gutxo gara bera. Sartzen diogu gauzak, eta ja sartu ezin dugunean gehiago sartu, argitaratu. Eta grabaketa prozesuan funtzionamendu berdina egiten duzue? Bai. Grabatzen dizuna, eman aldizu hainbat argiztapen, baina... Non grabatu duzue kantua? Iker Piedrafitarekin, de Guilty Brigadek eta grabatu dute. Eta zer moduzko esperientzia? Superona. Gomendagarria beste taldentzako eta... Egia esan bai. Urrengo datorren hori, berarekin ere lanean egin duzue edo beste... Bai, egin dugu, grabatu genuen 3 abesti berarekin, hori Hilerioa, eta gero beste 2 abesti, bat dela... El sueño, hitz egiten duela hori migrazioari buruz eta tal, eta bestea ez dauka izenik oraindikan, baina hori hitz egiten du bullyingari buruz eta bar. Aipatzen zenuen kantu honekin egiten dutela pixka bat dolu hori, erio hori hil. Nola hiltzen da eriotza? Nola egiten da hori? Nik oraindik ez dakit. Vale, perfecto. Orduan zalantzaren parte da kantua ere bai. Bai. Hori da bere grazia ere bai. Gaur egun zuen taldearen soinua nola definituko zenukete?
Ba, igual punk, baina hardcore Toke batzuekin. batzuekin, bai. Influentzia, nondik ateratzen dituzu? Euskal musikan badituzu influentziak, maila nazionalean, internazionalean, nondik ateratzen dituzu inspirazioak? Bakoitza daukagu, eske, batetik bestera entzuten dugu musika oso ezberdina duan pizka bat. Adibidez, pues, bera bai gustatzen zaiola gehiago punka, niri punk rocka, nire erreferenteak dira, pues, ez dakit Ieski eta talde horiek. Eta gero ere bai, pues, dauko oian bateri jolea bere referentzian ikustu dela Sociedad Alkoholika, Metallica eta bar. Orduan, hori, pues, sortzen dugu, bateratzen dugu dena eta handikan ja, pues, sortzen dugu. Esango zenukete bakoitzaren mundu horren elkarketak zerbait berezia sortzen duela? Bai, bestela izango zen oso aztergarrian uste dut. Zerk ematen du zuen taldean berezitasuna, beste edozein talderekin alderatuz? Ez dakit, egia esan. Ez dakit, nik uste dut orain sortzen ari dugun musika Iruñerria mailan uste dut ez duela orain ekintza masei bai daukala, baina hori, nik uste dut ez dagoela Iruñerria mailan gu bezalako talde bat, gure estiloak, baina, jotzen dutenak. Eta sentitzen duzue zuen musikak baduela lekua, hala ere, hemen inguruan, Iruñan, Iruñerrian, Nafarroan? Bai. Beti egon da lekua Euskal Herrian musika estilo hauekin. Zuen musikan, zer izaten du garrantzi gehiago, soinuak edo mezuak? Uste dut biak dira garrantzitsuak, osea, egiten duzu mezurik gabeko musika ez du zertarako balio, baina gero musika, en plan soinua, ez bada ona, pues ez da ere... Eta letra, niri adibidez letra garrantzia handia ematen diot, baina gero musikariak ere bai ematen dio garrantzia handia. Osea, depende rola, daukazun rola taldean, esan dizukenik. Eta zer nahi duzu jendeak sentitzea zuen musikarekin edo zertarako nahi duzu jendeak erabiltzea zuen musika? Bufan, arrabatu jazu. Ez dakit. Agian ez da helbururik egon behar, Ez, hori esaten dizut, ez dakit, ongi pasatzea edo entzutea eta gustatzea. Nola sortzen duzue kantu batzuek? Zein izaten da kantu baten lehenengo ale horretatik, orain hilerio argitaratu den momentura egiten duen bidea? Batzuetan egiten du Iker letra edo beste batek letra eta hortik hasten gara musika sartzen edo besteetan lehenengo gitarrarekin edo horrela pizka bat basea egiten eta hor sartzen dugu letra bat. Hori ja depende. Normalean bai izaten dela lehendabizi letra eta gero melodia. Hori galdetu behar nizuen. Normalean letra lehendabizi izaten da. Eta letra ez denean lehenengo pausoa nondik hasten da? Eta gero nun sartzen da letra? Ez que guk beti, nik uste dut, hasi garela beti letratik, eta ja letra horretatik ja hasten gara moldatzen melodia. Esango nizuke, ez dugu izan oraindikan melodia hasi duguna, intro kenduta, ez daukara letrarik. Beste gainontzekoak nik esango nizuke egin dugula lehendabiziko letra eta gero melodia. Sorkuntza prozesua izaten da pertsonalagoa edo kolektiboagoa? Hasieran pertsonala nola lehenengo aztiak izaten dira pertsonala, baina gero kolektibo. Bai, gero azkenean plazaratu behar duzu eta kolektibizatu behar duzu. Prozesu guzti honetan zer da gehien kostatzen zaizuena? Soinua, musika. Nik esango dizu, hori. Instrumentuak sartzea da, kristo. Bai, eta amaierak. Amaierak kostatzen zaizkigu, zaigu pila bat. Nola bukatzea bestia, bai. Bai, hori kostatzen zaigu pila bat. Eta nola topatzen duzu irten bidea? Ez dakigu oraindik amaio sortzen, beti lortzen dugu konponbidea, baina ez dakigu nola egia esan. Eta kontrako zentzuan zein da gehien disfrutatzen duzuen momentua edo gehien betetzen zaituztena? Bukatzen duzuen eta entzuten duzuen ostia, suena bien. Bai, azkeneko grabatzen duzunean eta bidaltzen dizutenean zure lana,
eta jo, entzuten duzu, gustaren zaizu pile bat, eta kriston postasuna sortzen zaizuan. Kantuei begira, pixkat sorkuntzaren zea horretan sartuta berriro, zein da letrak duten rola? Hau da, zertarako egin daiteke musika hitzik gabe, zertarako jartzen duzue letra? Nik uste dut musika mezu argi bat eduki behar duela, beti. Azkenean musika oraingo reggaetoi modernoa ez daukana letra hutsa, pues niri adibidez ez gustatzen. Niri gustatzen zaizkit abestiak non letra berezi bat daukana ez, non mezu importante bat daukana. Eta instrumentuak zer rol jokatzen dute? Ideia horren barruan sartuta? Karo, instrumentuak depende ze abesti izan behar dira, edo bortitzagoak, edo lasaiagoak, depende bidali nahi duzun mezu bat. Zuen proiektuan, zuen kantuetan, introspekzioa garrantzitsua da? Bai, esan izan. Aho txikiarekin ikusten zaituztet? Aho txikiarekin ikusten zaituztet ala, agian ez da... Zakit. Nik esango nizuke baietz, baina... Zakit. Nahiago duzue publikoak kantu bat entzuten duenean, aipatzen zuten disfrutatzeko eta baina letra bat dagoenean ere mezu bat bidaltzen da, esaten zenuen moduan. Gustatzen zaizue publikoak mezu hori zuzenean ulertzea edo nahiago duzue interpretazio librera utzi mezu hori? Depende abestiak, adibidez, hilerioarekin niri bai gustatuko litzaidake jendeak bere... Ez da letra bat non hasieran ulertzen duzu dela doluarengatik. Orduan, entzun behar duzu bizpahiru aldiz eta ja hasi ulertzen letra. Zerren arabera izaten da batzuetan mezua ulertu nahi hori eta estatutan interpretazioera uztea? Nola? Zerren arabera esaten duzu, hemen gustatuko litzaidake jendeak bere interpretazioa egitea, baina hemen nahiko nuke jendeak ulertzea mezu hau, zerren arabera esaten duzu? Ez dakit. Depende mezu zuzen bat baldin bada entzutea eta ja lehendabiziko momentuan entzuten duzunean ja ulertuko duzu. Baina bai letra pixkatxoa errebuskaita denean, han bai gustatzen zaigu hori jendea entzutea eta reflexionatzea bere gauzak ateratzea. Ze beldur dago zuen letren atzean? Musikari bezala edo pertsona bezala? Ni beldurrik ez. Aurrekoan adibidez musikari batek aipatzen zuen eta kurioso iruditzean, berak musikari bezala beldurra ziola musika sortu nahi ez izateari. Ja, ba. Hori, lehenengo aldiz entzuna nuen eta egia esan harritu ninduen entzuteak, ez dakit zuek berdina sentitzen duzuen. Hombre, guk nahiago, gustatuko litzaiguke hemendik urte bai askotara jarraitzea, baina ez dakit. Nik ez daukat beldurrik, gelditu behar baldin bada proiektua izango da zergaitengatik eta ez dakit, ez daukat beldurrik. Gaur egun nola ikusten duzu euskal musika eszena? Ni ikusten dut, sobeto Iruñan daukago estena superpotente bat, daude 40.000 taldez, baina gero falta dela pizkat lokalak musika entzuteko, gero jendea kontzertu gehiago joatera, hori, jo que se. Daude kontzertu bat, no se donde, boi a ber ze hostia jotzen duten eta talde bat berdin bat deskubritzeko pizka bat galdu dela hori, baina daukago estena bat basten nahiko potentea. Eta falta dira lokal eta espazio gehiago. Hutsune horri nola egiten zaio aurre? Nola, ez dakit, zer egin behar da hutsune horri aurre egiteko? Ideala izango zen lokal bat lortzea, baina nola lortzen da hori da. Eszena horretan zuek nun kokatzen zarete? Talde bezala, eszenaren parte, taldeekin harremanak sortzea, berenen ensaiatzen dugu lokalean, taldeekideen artean nora pixka bat harremanak sortzea bestela, galtzen du pixka bat. Musika oso polita da, musikaria izatea oso polita da,
bereziki beste taldeekin harremantzen zarelako ere bai. Eta nik uste dut hori da xarma, esango nizuke, beste talde batzuekin harremantzea. Zuen proposamenak gaur egun leku bat izatea zaila ikusten duzue? Nola? Zuen proposamenak gaur egun leku bat izatea eszenan zaila ikusten duzue? Aipatzen zenuen lehen Euskal Herriak beti duela musika honetarako espazio bat. Iruñan ere berdina sentitzen duzue? Bai. Bai Iruñ herrian bai dela pizkatxo bat, orain ez dakit nik uste dut rollo kapital handietan, ez, Iruña, Bilbon edo Gasteiz, digamos, Donosti baita, bai orain egiten ari dela pues, musika modernoagoa, ez? Eta pues, agian Iruñan barna, pues, agian hainbeste leku ez daukagula. Baina bai Euskal Herria erara nik ezagutze dut jende pilo bat gure musika generoa gustatzen zaiela. Osea, bai. Pixkanaka bukatzen joango gara. Lan bat argitaratu zenuten, duela 3 aste single bat, atera zenuten, kantu bat, zer dator orain? Badukagu beha bestia grabatuta eta aritzagara pentsatzen bideoklip bat eta bideolirik bat egitea. Bideolirik ez, bideoanimazioa. Vale, barkatu. Bai, hori zaila dago azkeneko. Eta grabatzea eta ateratzen joatea. Hori da. Ez dakit esan dezakezuen, baina noizko aurre ikusten duzue hauek... Pues grabatzen dugu hurrengo astean, osea, ez dakit, depende grabatzen dugunaren, ez dakit, bere denbora, ez dakit. Nik uste dut hurrengo kontzertua daukagula Iturramako jaietan, eta pues Iturramako jaietarako prest eukitzea. Gutxienez bideoklipa. Hori, gutxienez bideoklipa, hori da. Aipatzen duzula orain Iturramako kontzertua galdetu nahi zuen, beste diskoren bat, beste proiekturen bat edo kontzertuak begi bistan badituzue? Diska oraindik ez, hori, azkenean saturatu gaitu azkeneko 3 abesti hauek, orduan abesti konposatzean, ja, geldu ditu gara pizkatxo bat, bai udan sartuko gara berriro konposatzera. Eta gero kontzertuen zera, daukagu bat Iturraman, gero Rotxapean, osea jaietan, baina, Rotxapeako jaietan, Iturramako jaietan. Eta izan genuen pasaren astean 2 egun berdinean, Arrosaiako gaztegunean, eta hori Rotxajul liganseko 10. urturrenean. Mira, hori galdetuko dizuet, aprobetxatzen. Batzutan ikusten da, talde batek egun berdinean 2 kontzertu ematen dituela. Nola egiten da hori? Indarrekin, eta Claro, gogoekin. behar da denbora, behar da indarra, ahotsa imaginatzen dut ere bai. Bai, lehendabiziko kontzertuan oso ongi atera zen, baina bigarrenean, bai guk, nik, bereziki nik ez neukan ahots askorik, eta okagu abesti bat deitzen dela traizioa. Dela superagudua, osea, berez egin genuen kolabo bat Iderrekin, Arzigarragako neska batekin, eta da abesti superaltua, eta karo, nik negoen ja ahotsarekin pizkatu da kilikolo, eta orduan ez genuen jo. Baina, bueno, Azkeneko 2 galdera bota bizkizuet. Vale. Kantu berri honekin, hilerioa, entzuten duenak zer nahiko zenukete sentitzea, pentsatzea edo interpretatzea? Ez dakit, bakoitzak jakingo du zer nahi duen pentsatu, ez dakit. Dena libre utziko dago. Hori da. Vale. Eta bukatzeko, zer esango zeniokete inoiz entzun ez zaituen pertsona bati? Entzutea, eta gurekin kontaktuan jartzeko. Kontzertuak bartugulako. Oso ongi, 1000 esker bikote, etortzeatik. Eskerrik asko zuei. Ez dakit bukatu bainoren, beste zerbait aipatu nahi duzuen. Ez zer gehiago. 1000 esker etortzeagatik, animo gelditzen dizuen lanarekin, eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Bai. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur eguraldiak neguko itxura hartuko du berriro. Hodeiak nagusituko dira eta atzo baino euri gehiago egingo du. Euria ugariagoa izango da ipar partean, bereziki Bizkaia eta Gipuzkoa barnealdean eta Nafarroa iparraldean.
Ipar-ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta ziertzo bizia. Temperatura maksimoetan ez dugu gorabehera handirik izango, balio baxuak neurtuko dira garai honetarako. Ostegunean aldaketarik ez. Zerua lainotuta egongo da eta prezipitazioa egingo du, ugariagoa ipar isurialdean eta bereziki ekialdean. Elur maila jaitsi egingo da eta elurra mendi altuenetan egingo du. Lurraldearen hegoaldean ostarteak irekiko dira. Ipar-mendebaldeko haizeak joko du eta Ebro ibarrean ziertzo bizia ibiliko da. Temperaturan ez dugu aldaketa handirik espero. Kaixo eta ongi etorri gurera, Joseba, zer moduz? Bueno, ongi, bai. Ongi, hobeto esan dezake, baina ongi esango dugu. Eguraldi honekin, bueno. Gaur AET-ren izenean zatoz, Administrazioan Euskaraz taldea. Konta iguzu zer den talde hau eta zer den egiten den zuena? Bueno, talde hau sortu zen horrein dela agian, ez dakit, 20 urte edo gehiago, ez? Eta egiten duguna da Administrazioan Euskara bultzatzea, idazken bidez, elegiten bidez, kontaktuen bidez, saiatzen gara, hori da gure lana. Gaurkoan lanbide heziketaren inguruko problematika baten inguruan hitz egingo dugu. Zer da gertatu dena? Zer da gertatu dena? Aurten izan da nobedade bat, aurre matrikulazioetan jarri zuten laukitxo bat, hora dirazteko, euskaraz egiteko prezio den ala ez ikastetxe. Eta, hori izan zen aurrekontu akordioaren ondorioa, nolabait hori gobernuaren inguruan dabiltzan alderdiek sinatu zuten hori akordio horretan, eta jarri zuten, gero egin zuten grafiko bat, matrikulazioa nahiko komplikatuak dira, ez? Ikasle bakoitzak 6 aukera ditzake, ez? Eta horrela, agian 8.000 ikasle inguru izan ziren, ez? Orduan, 8.000 bider 6, azkenean grafiko horretan 51.000 lerro ziren, baina, eskatu genuen, Gardentasunaren Kontseiora joan behar izan genuen, baina azkenean jimeno bidali zigun. Kostata, arartekoaren gana ere joan ginen. Pasatu zigun, baina pasatu zigun horrela, 51.000 lerroko grafiko bat. Eta orduan landu behar izan genuen, nengo kendu prezesu denak, azkenean agertu ziren 814 prezio denak euskaraz egiteko, baina eskaintze faltagatik erderaz aukeratu behar izan zuten. Ziren gehiago, batzuk lortu zuten euskaraz egitea ez, baina kopuru txikia. Zer esan nahi du 814 ikasle egotea euskaraz ikasi nahi dutenak, baino ezin izan dutenak? Horrek argi adierazten du Nafarroko Gobernuak lanbide heziketan euskarazko irakaskuntza baztertzen duela. Zaila da, ziklo asko daude, lanbide asko, eta hezkuntza gutxitua da, asko errazagoa da dena gaztelaniaz antolatzea, eta hori egiten dute, zerbait egiten badute euskaraz hori da salbuespena, eta orain ikusi dugu askoz gehiago egin daitekela, ez? Eta zergatik gertatzen da hori? Beti nolabai euskaren etxaiek izan dute gobernua, eta oraingo hezkuntza kontseilaria halakoa da, etxaia, eta gainera asko erosoagoa da. Jaso dituzuen datu horietatik, ikusten dezuenagatik, badago benetako eskari bat euskaraz ikasi nahi duen ikaslego bat biltzen duena? Bai, garbi dago. 8.000 artean gutxiengoa da, baina badago masa bat, eta izan daiteke gehiago, hori eskaintza handituz gero, ziurazki agian agertuko dira gehiago. Eta zergatik ez dago eskaintza nahikoa gazteleraz? Alde batetik hori gobernuak borondaterik ez duelako. Eta gero baita ere, onartu behar da, zaila dela, ez? Espezialitate asko dira, irakaslea behar dira, gaztelaniazko irakasleak erraz aurkitzen dira, agian ez beti, baina
euskaraz baino errazago, eta bueno, hori antolatzea ez da erraza, baina borondaterik ez badago, orduan, ja, akabo puntu, ez. Aipatzen duzu ikasgela berri bat ateratzeko 15 ikasleren muga gainditu behar dela, ezta? Bueno, hori ikusi nuen interneten, baina agian ez da zorruna praktikan, agian 14 edo 13rekin jar daiteke gela bat, ez, auskalo, ez. Gaztelaniarekin ez dakit nola ibiliko diren, batzutan denetariko zikloa daude eta batzutan izalen dituzte arazoa 15 ikasle biltzeko, ez, eta agian onartuko dute gutxagorekin. Ziklo horietan, zeintzuk dira euskeraz ikasgela bat, edo ziklo euskeraz egin daitezkenak? Bueno, ikasle bakoitza 6 aukera datu zituen, eta orduan 6 aukera horiekin izan zitezkeen 86 ziklo. Baina, noski, bakarri matrikula egin dezakezu batean, ez zeitan. Orduan, lehenengo aukera bakarri kontuan hartuta, orduan, 15 ziklo betetzen zuten baldintza hori, ez? Eta 15 ziklo antola daitezke, batean 52 inguru, ez? 40, batzur, erraz, antolatzen zitezken euskaraz. Ero, badago, bigarren aukera, 359 ikaslerekin atera ziren 15 horiek. 359 aukeratu zuten beste batzuk. Eta horiekin, bigarren aukera sartzen da jokoan, gero 3., 4. Orduan 15 ziur dira, eta benetan hori aukeren joko horrekin izan ditezke gehiago. 30, 40, euskalo. Zer esan nahi dute datu horrek, hau da, lehenengo aukerarekin 359 ikaslerekin 15 talde atera izateak zer esan nahi du? Bueno, agian kopuru osoan ez da inbeste, baina bueno, guretzat bai, eta gainera dira hori ikasle gaztelaniaz egitera behartuta geratzen dira, ez? Eta bueno, hori katzen bada, inoiz ez da eskerarik izango, ez? Zer galtzen ari gera, eskaintza hau ez emateagatik? Bueno, profesional prestatuak euskaraz, ez, hori garbi dago. Jendea prestatzen da gaztelaniaz, jende euskalduna, eta ez euskaldunari bai, ez? Eta, bueno, hori lanbidearen gauzak hobeto ezagutzen dituzte gaztelaniaz. Baina, bueno, dena den euskaldunak izanik, nolabaiteko buruan nolabait berziklapen bat edo egin behar dute, ez? Aipatzen zenuen ikasle bakoitzak matrikula bakar bat egin dezaken arren 6 aukera aukeratu ditzakeela. Horrek nola funtzionatzen du? Bueno, adibidez, 355 horiekin, lehenengo aukeran ez zuten lortzen horrelako ikastaro bat horre ateratzea. Ez zuten lortzen, ez, bueno, orduan sartzen da jokoan bigarren aukera. Agian ziklo bat geratu bada 14 ikaslerekin, nahikoa da bigarren aukera bat, taldea osatzeko. Orduan, 355 bigarren aukera jokoan, gero 3., 4., 5., azkenean 15 baino askoz gehiago daitezke. Aipatzen duzue, 86 inguru ziklo posible egon daitezkeela. Bueno, hori da... Aukera posiblenean agian. Hori, aukera baldin balego, 2 edo 3 hori egiteko, agian bai, baina, benetan, 86 baino gutxago, baina, agian 30 edo 40. Eta hala ere, zergatik ez dira martxan jartzen horiek? Bueno, horren arte borondaterik ez dagoelako. Gero, datorren urtean, asmoari baldin badute, badira arazoak. Aurkitu behar dituzte irakasleak. Eta gero agian, gaztelanezko irakasle batzu sobran egongo dira. Orduan, aurreikuspenik ez dagoenean, hori galdetu behar nizun, borondatea bakarrik falta da, edo baliabideak falta dira, biak dira, zein da hor gehien somatzen den falta? Horren arte borondatea da falta izan dena. Baliabideak, irakasle euskalduna lortzea, irakasle kobratzen dute. Gehienetan ongi. Zu postu horiek ateratzen badituzu, ez bada lehenengo urtean, bigarrenean edo hirugarrenean, azkenean beteko dira. Orduan, baliabideak izan daitezke erraz. Zer da Nafarroko gobernuari eskatzen diozuena? 15 ziklo hauetan eskaintza zabaltzea. Badakigu, hurrengo urtean ikasle berriak izango direla.
agian alda daitezke borondateak, ez? Baina, bueno, nolabai, ja, ikusi da joera bat, eta pentsa daiteke, horietan, arrakasta izateko aukera gehiago dagoela, ez? Eta orduan, bai, ziklo horietan, euskarazko eskaintza zabaltzea. Irakasleak aurkitu eta zabaldu. Eta gero ikusi, bueno, haiek egiten dute, horretarako beharko dute programa informatikoa. Sartzen da sartzen dira jokoan beste aukerak eta izan daitezke gehiago hori aztertu behar du gobernuak, horretarako behar du borondatea eta 15 ziklotan baino gehiago agian eskain daiteke. Zer neurri hartu beharko lirateke oraintxe bertan? Gaurtik biharrera, zer aldatu beharko litzake? Hasi irakasleak aurkitzen ziklo horietarako. Eta gero beste baldintza bat da berriz laukitxoa jartzea. Benetan joerak ikusteko behar dira urte batzuk. Agian kasu honetan, urte honetan izan dira hauek, agian hurrengo urtean izan daitezke beste batzuk, oso ezberdinak ez dira izango. Urtero egin behar da hori, azterketa hori, eta zabaldu behar da laukitxoarena unibertsitatean arazo bera dago, eta ere gradu asko daude, eta Problematika guzti honetan, Nafarroako Parlamentuak zer rol jokatzen du? Nafarroako Parlamentuak sostengatzen du gobernua. Orduan, Nafarroako Parlamentu ez badago ados gobernuarekin, agian bota dezake. Ez da gertatuko, ez gai honekin, ez, baina Nafarroako gobernuak, Nafarroako Parlamentuak hartzen badu akordio bat, suposatzen da Nafarroako gobernuak bete egin behar duela. Azkenean, PSOEren esku dago, ez, baina. Errealista da, epe laburrean eskaintza hau zabaltzea? Borondatea baldin badago, bai, ez badago hurrengo urtean, suposa dezagun benetan irakasleekin arazoa daudela, baina horiek konpontzen dira. Epe laburrean eskaintza zabal daiteke, orain arte aitzakia zen ikasle falta. Erakutsita ikaslea badaudela, orduan aurkitu irakasleak eta jarri martxa. Zuek uste duzu ikasgela horiek zabalduta, eskaintza hori zabalduta, baliabideak emanda ikasle gehiago egongo liratezkeela hurrengo urteetan? Bai, batez ere, ziklo batzuk martxan jartzen badira, agian ez dira 15 izango. Agian apuntatuko dira gehiago, hori da euskeraz, orduan utziko dut aparte nire naia eta jarriko naiz hor, eta garbi dago eskaintzak eskaera erakartzen duela hori argi eta garbi. Aipatzen zenuen, unibertsitate publikoan berdina gertatzen dela. Zergatik eskatzen duzu bertan neurri bera? Bai, ni harrituta geratu nintzen, pentsatzen nuen ez zirela inbeste karrera, inbeste gradu edo, badira pilo bat, lanbidezeketan bezala, ez? Eta unibertsitatean ez dakit zein den gutxineko kopurua, ez dakit izango den 15 baita ere, baina, laukitxo jartzen da, eta ikusten da zintxok izan daitezkeen aukerak, ikastolek egin zuten azterketatxo bat, eta, agian baliteke zuzen bidea aukeratu nahi izatea, ez dakit, baina, ikasleen artean olako inkesta bat, baina inkesta txikia izan zen, eta, uste dut beste modu batez egin behar dela, ez. Laukitxoa jartzeak, aipatzen duzu behin eta berriro, ze garrantzi du hemen guzti honetan? Laukitxoa jartzea eta gero lantzea, erakustea, datuak erakustea, lantzea, eta horren arabera plangintza egitea. Hemen daude eskaerak, eta orduan jarditzagun irakasleak, eta horrera, batzuk ez dira bideragarriak izango, beste batzuk bai. Zer gertatzen da, datuak ez badira ezagutzen, eskaera ez bada ezagutzen? Batzutan, unibertsitatea, nezen bene errandu hori, egin genuen eskaintza bat, eta azkenean ezen apuntatu inor, edo oso gutxi, aztertu zer nahi duen jendeak, ez? Baldin badira borondateak idatzita edo adierazita, eskaini horiek. Egoera honek, gazte euskaldunen etorkizuna baldintzatzen du edo gehiegi esatea da? Baldintzatzen du euskarazko bizitza egiteko. Azkenean euskaldun guztiok, edo guztiok gara elebidunak, eta moldatzen gara gaztelaniaz, eta hala edo nola horrela aterako gara. Baina euskaraz bizitzeko aukera gutxitzen da, eta gaztelaniak irabazten ditu espazioak eta euskara galdu.
Hau guztiak bai lanbide heziketan gertatzen ari denak eta bai unibertsitate publikoan hezkuntza eskubideen auzia da? Bai, bueno, hezkuntza da eskubide bat, bai, bueno, eta gainera, unibertsitatean ez badago eskaintza handirik eta lanbide heziketan ere ez, gero beste mailetan, beste beko mailetan, pizgarri gutxiago dago euskaraz matrikulatzeko, ez? Orduan oso garrantzitsua da, ziklo guztiak goraino betetzea euskaraz, ez? Esan genezake honek ez duela bat ere bermatzen berdintasuna hezkuntzan. Berdintasuna, bueno, azkenean gutxengo bat gara, baina borondate baldin badago eta egin daitekeena egiten bada, bueno, ezin da eskatu gehiago, ez? Nabaritzen da desoreka Nafarroan zehar, hizkuntzen aldetikan? Noski, bueno, dena pentsatuta dago gaztelaniaz egiteko, kitxo. Eta salbuespen moduan, euskaraz, agian toki batzuetan borrokatu direlako, agian lortu da zerbait, edo hola, baina agintari pentsatzen dute dena gaztelaniaz antolatzea eta gainera asko zerrazagoa da. Berdina gertatzen da Nafarroa iparraldean edo hegoaldean? Suposatzen dut eskaera gehiago izango dela iparraldean, ez? Eta hor, bueno, badira hutsuneak, zehazki ez dakit non dagoen eskaintza, eskaintza txikia da, uste dut batan aldean ere zabalduko dutela, ez? Altsasun uste dut kesak izan direla, ez, horrezegatik, gaztelaniaz eskaintzen delako. Baina, bueno, hor dena den gutxi da, eta hortik kanpo are gutxiago, ez? Hemendik aurrera zer espero duzue? Ez dakit, pentsa dezakegu gauza modu logikoan egingo direla. Beraz, egin da lehenengo pausua, orain antolatu, eta horrela urtero egitea, eta ikasle euskaldunak areagotzen badira, kopuruan, aurrerantzeango gara. Baina, nik uste dut freno jarra daitekela edozein momentutan. Agian une honetan bertan, ez dakit. Zein da zuen administrazioan euskaraz taldearen hurrengo pausoa? Hurrengo pausoa, gu ja eskatu diogu gobernuari eta parlamentuari ziklo horiek bultzatzea eta laukitxoak mantentzea eta Nafarroako Unibertsitatean ere bai, Nafarroako Unibertsitateari ere eskatu diogu. Eta momentu honetan, batez ere parlamentarien esku. Ez dakit unibertsitatean nola jokatuko duen, ikusita lanbide heziketan egin dela, agian prest daude, pausotxo hori emateko. Herritarrek zer egin dezakete? Horren aukera izan dute, batzuk bere borondate dirazteko eta dirazi dute. Gero, badakizu, manifestazioak, eskaerak, horrelako gauzak. Bukatzeko, Joseba, azkeneko galdera botako ditut. Zergatik da ezinbestekoa, bai lanbide heziketan eta baita unibertsitate publikoan ere bai euskaraz ikasteko aukera izatea? Nolabai, unibertsitateko jendea da elitea. Eta elitea, erdalduna baldin bada, gaizki biliko gara. Elite bat euskarazkoa sortu behar du, batzuek diote ja badagoela eta aprobetxatzen dela, ez? Baina, gero noski horrek eragina du, jakina. Mi esker, Joseba, etortzeagatik gurera. Ez dakit, bukatu baino lehen, beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Momentuz horrekin nahiko. Mi esker, animo guzti honekin, ea aurrera pausoak ematen diren, eta hurrengo baterako, espero zaituztegu. Mi esker. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? Arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. noski, Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker guztioi gurekin egoteagatik eta oporretatik bueltan izango gera. Ongi izan.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.